itxasonare aberatsa duen herri bat da Zarautz ez eta Urola Kostako kostalde guztia ere. Eta guk Zarauzko dut bezala itxasonare hori berreskuratzeko asmoa saldu izan dugu. Eta horren batean ulertzen dugu gaur aurkeztu dugun itxastudiak erakusketa hauek ez. Nabarmendu nahi dut Euskal Kultura Erakundeak itxaslegia erakundearekin batera, elkartearekin batera zuen hitzarmen eta harreman horren baitan egundo garekin egin duela azken urteetan itxasondarea berreskuratzeko, batez ere Baionaz, Buru egiteko itxasondarea berreskuratzeko eta horren ari jakintzat guretzat egin batean badirela eredu guk egin beharko dugukena egiteko eta beraiek egiten duten horretatik ikasteko, ezta. Euskal Kultura Erakundeak badu bizpa lau urte honetan programa bat, eleketa izenekoa, hango departamentuko kontseilu orokorrarekin eramaiten duguna parteidetzan, eta bildu ditugu, beraz, helburua da lekukotasuna biltzea, bereziki presona zaharren lekukotasuna biltzea, gai ezberdinen inguruan, beren bizia, beren jakinduriak, beren kantuak, ipuiak, ahozkotasuna biltzen dituzten lekukotasun hori guziak. Orduan, erakusketara etortzeko, erabaki dugu, zer ikusten ginduen, zinez altxor eder bat bazela itsas ondarearen inguruan, eta hartu dugu, beraz, lekukutasun horiek eginak izan dira, berezeki Donibane Lohizune Ziburuko portuaren inguruan. Euskalten daia ere eta Baionare, berezeki Donibane Lohizune Zibururen inguruan, eta hoita hamar bat lekukutasun berezi bildu ditugu, izan diten arraintzaleak, arraintzaleen familiak, izan diten konservategietako jendeak, Dakarreko arraintza egin dutenak, pixka bat bildu ditugu lekukutasun ezberdinak, eta gero gaien arabera zatikatu ditugu. Hemen erran ginezake badela orotarat 100 bat bideo zati ezberdin, bai lekukotasuna, baina ere gero telebistetan edo beste aldizkari batzuetan bildu ditugun bideoak, edo eman dizkiguten bideo eta ere argazkiak. Beraz, bada hainitz entzuteko, ganezake bi ordu tardiren iraupena koitena handura jendak, zenbat dira ere gero testuak irakurtzeko. Baina, biztan dena, ez da behartuak ikustea, denaren ikustea, depenitzen du ze gaiek ere interesatzen duen, baina etorzen alda ere, aldi bat ez du bi aldiz, ere ikuslea. Aintzindasta bat dukan nahi duen bisitatzen dute itxastudia.com webgunea, eta horretan txaman nahi ditu erakusketa honetan entzun gai diren lekukotasun batzuk, eta hori izan daiteke lehen urratx bat erakusketa bisitako haitzit. Noski bideo guziak ez daude webgunean, baina emaila edo gutizia ematen aldizu erakusketa bisitatzeko. Ez du da itxastudia.com webgunea bisitaren bat egin.